Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa, hemen Euskal Herria irratian. Kulturaren atea, astez aste, hemen aritzen gara Eusko ikaskuntzarekin batera. Gaurko honetan Euskara, Euskara Errioxan edo Errioxako Euskara, horixe dugu gaia solaskidea Eduardo Aznar Martínez. El euskera en La Rioja, primeros testimonios, horixe liburuaren izenburu nagusia eta azpi tituloa, Errioxan Euskara. Honi buruz, aspaldi xamar du, ja ez dela, ikerlan berririk egiten, ja badira urte desente, Mirino Urrutiak bere estudioak egin zituenetik eta geroztik esan diteke, ark esandakoak hoiek direla, ustez, tesi, asentatu eta sendo bezala hartzen direnak. Bada, hori aldatzera etorri da, oain eskutartean dugun liburu hau, eta liburu egilea bera, ikerlana egin duena Eduardo Aznar Martínez. Hortaz, iraultzera, ez dakigu iraultza hitza den egokiena, baina bai orain arte zeuden usteak puskatzera etorri dela. Eduardo Aznar Martínez. Errioxako euskera oso ezezaguna da, batez ere Errioxan bertan oso ezezaguna, eta azken urteetan gai honi buruzko bibliografia oso eskasa izan da, baina datuak agertzen joan dira, eta oso datu interesgarriak eta adierazgarriak. Gaur egun badugu Hilarri talde handi bat Errioxako hegoaldean agertu dena, eta talde hau esan daiteke gaia irauli egin dau. Zergatik, hilarri hauetan zenbait izen euskaldun agertzen dira, eta haietako batzuk oso gardenak dira, adibidez, Zezenko ospetsuena. Zezenko gizon zendu baten izena da, hilarrian ehortzi izan zen, eta hilarri honetan zezen baten irudia ageri da, eta izan ere gizon honek Zezenko izengoitia zuen. Hau da, oso argi dago euskera zaharra erabiltzen zela Antzinako Errioxan. Hilarria hauek esan duzu, Errioxa hegoaldean zehatzago nun agertu dira? Gaur egun, batez ere hegoaldean, hau da, Soriako Errioxan, gaur egun, lurralde hau Soria probintzian dago, baina geografikoki Errioxako lurraldeak dira, eta beste leku batzuetan Errioxan bertan komunitate autonoman esate baterako Munilla herrian eta Kameros aldean, Kameros mendilerroa da, eta gaur egun agertzen jarraitzen dute. Zu esaten ari zara hortaz, Errioxan, batetik Errioxa gaur egun ezagutzen dena, baino zabalago hartuta, eta bestetik euskararen presentzia Errioxa horretan, oso antzinakoa dela, zer erromatarrena, baino lehenagokoa. Bai, euskera Errioxan oso zaharra da, eta ni ustez ez dator birpopulazioetarik. Oraindaino esan da Errioxako euskera Nafarroako birpopulazioengatik etorri zen, eta bar, etc. Baina gaur egun, gaurko datuekin argi ikusten da Errioxa osoan antzinatean, hau da, erromatarrak iritsi aurrean,
euskera arkaiko batez mintzatzen zen. Bueno, toponimia izaten da horren seinale, eta zuk izatezu, eskara inguru horretan bereziki, hor bakarrik ez, beste toki batzutan ere, hori euskal izen naturalak, eta toponimia baldin bada, hori ez dela, joan detorrian ibili den jende batek utzitakoa baizik lehenagokoa. Bai, gaur egun, eskarai haranean eta lurralde horretan hor daude toponimia ezagunena, baina Errioxako beste tokitan oso toponimia interesgarria dago oraindik, eta interesgarriena da Roma toponimia perromana esan genezake. Zergatik toponimia hau zaharrena eta garrantzitsuena da filologikoki. Euskaraikoa ezaguna da eta betidanik ezaguna izan da, baina interesgarria, baina ez zaharra bezain adierazgarria. Bueno, beti esan izan da, eta hala entzun dugu, eta idatzia ere, hoixez, noiz, Erdi Aroan eta musulmanei lurrak kenduala, kristauak berantza, Nafarroko erregearen subdituak izan zitezkenak eta joan zirela, hori entenditu eta hori entzuna dugu. Bai, baina gaur egun toponimia zaharra aztertuz eta antroponimia, hau da, pertsonen izenak ikertuz argi ikusten da, edo argiago ikusten da, Errioxako euskera erabat perromanoa da, hau da, erromatarrak heldu aurrean oso finkatuta zegoen, eta gainera oso gai argia da, eta Errioxa osoan. Eduardo Aznarrekin ari gara hemen, Euskaran La Rioja, Errioxako euskarari buruz egin duen ikerlanaren notizia hartzen, eta hor agiri batzuk Errioxan topatutakoak aski ezagunak dira, funtsean Errioxan agertzen baita euskara idatziaren lehendabiziko arrastoa, bai gutxienik euskararen esaldia, aditza duelarik eta guzti, hau noski, Done Miliaga edo San Milango gulosetan agertzen da. Baina bada lehenago beste agiri bat, horren ezaguna ez dena, guk bentsat ezagutzen ez genuena, La fazaina de Ojacastro esaten zaiona, eta hor, arras gauza interesgarria topatu du Eduardo Aznarrek. La fazaina hori zer den ezautzen hasi behar dugu lehendabizi. Fazaina, erderaz zaharraz, auzi edo pleito judizial adierazten du, eta oso importantea da gaur egun euskararen ofizialtasunaren lehen dokumentu segurua delako. Fazaina honetan, dokumentu honetan, esaten da gutxi gora behera 1200 hogeita hamar edo hogeita hamabos urtean, hau da, Erdi Aroan, Gaztelako epaile gorenak atxilotu zuen Ojakastroko alkatea. Ojakastro Ezkarai aldean dago, eta zergatik atxilotu zuen alkate honek onartzen zuen herriko eta eskualdeko jendea auzietan euskeraz deklaratzea. Orduan Gaztelako epaileak atxilotu zuen hori ez zelako aro horretan legezkoa. Baina alkatea azkenean epaile gorenari erakutsi zion eskubide hau foru zaharretik etortzen zela. Hau da, Ojakastroko foruak lege hau, eskubide hau
baimentzen zuen, eta ezin zuen paile horrek eskubide hori kendu. Eta orduan alkatea askatuta geratu zen, eta Hoja Castroko herrian euskerak iraun zuen. Euskararen ofizialtasuna nun dokumentatzen da, beste inun baino lehenago eta Errioxan, Hoja Castron. Bai. Eta beste bat ere, hemen agiri honetan ikusten dugu baskuentze hitza. Hor, oso argi dago, herri hartan jende elebakarra zegoela erakusten du dokumentu honek, eta aro horretan baskuentze izendatzen zen, baina eta gaur egun zalantzarik gabe mota honetako testu zaharrena eta garrantzitsuena da. Eta ez dago horrelakorik edo halako testurik ez Nafarroan, ez Euskal Erkidegoan, ez iparraldean. Errioxan dago euskararen dokumentuetariko garrantzitsuena. Eta zuk aurkitu duzu, zuk atera duzu? Ez, dokumentu hau lehen aldiz 19. mendean argitaratu zen, baina mende horretan oso ez ezaguna zen oso, baina 20. mendean Merino Urrutiak Hoja Castroko pertsona eta alkate izan zen, berriro argitaratu zuen fazaina dokumentu honen albistea, eta ordutik ezagunago izaten hasi zen. Baina nire aportazioa da gaur lehen argazki koloreduna, hau da, orain arte oso gaizki argitaratua izan zen, bakarrik libururen batean agertu zen, baina argazkia esen ona, eta gainera gile autore batzuk oso gaizki aztertu zuten, testua ez zutelako ongi ulertzen, hau da, batzuek esaten zuen edo ulertzen zuten Hoja Castroko alkateak epailea atxilotuta zuela, eta alderantziz da, bada Gaztelako epaileak atxilotu zuena. Zara ere bestetik hau San Milanen, Dunimiliagan arkitutako glosen interpretazioa egitera hori ezagunagoa da, ez? Eta euskararen lehenengo hitzak, lehenengo esaldiak, berba da, esan barko da ditza eta guzi. Oraindik ere ez da argi entenditzen, nola da hori, aiutu ez dugu edo antzeko zerbait. Zer uste duzu, zer aurkitu duzu, ze esan nahi aurkitzen duzu? Bai, beste gai polemiko bat da, orain arte ikerlariak ez daude ados itzulpenari buruz. Nire ustez, bi esaldi hauek lehena izioki dugu eta bigarrena guek aiutu ez dugu, askoz argiagoak dira, eta gaur egun hitz horiek Bizkaiko euskeran aurki ditzakegu. Hau da, izioki gaur egun Bizkaiko euskerak zugarri gutxi gora bera adierazten du, eta aiutu badago oraindik bizirik bizkaieraz, eta gaur egun egokia adierazten du. Bai, zer dira izoki dugu aiutu dugu? Nire ustez testu latinaren itzulpena lirateke. Hau da, lehena izoki dugu
testu latinean esaldi badugu gaudeamus, euskeraz aleitzen gara, posten gara, eta izeoki dugu, liburuan azaltzen dut, euskera zarran edo erdiaroko euskera mendebaldekoan ideia berbera litzateke, hau da, alaitzen gara. Bigarrena, guek aiutu ez dugu, esaldi hau askoz argiagoa izan da, ikerlariak ikusten zuten errazagoa, eta guek aiutu ez dugu testu latinean non nobis sufficit, hau da, ez dugu egokia, ez da aski guretzat, eta hori guek aiutu itzulpena testu edo esaldi latin horren itzulpena litzateke. Ziurtasunez esaten duzu, hipotesi bezala? Nik ziurtasun handiz esaten dut. Nire ustez, izioki hori eta jutu hori oso argia dira, eta oso sakonki aztertzen ditut. Azkeneko zatian pasatzeko pixkaten personalagoa, zu fiteroko semea, la entenditu dut, etzara filologoa, ikasketa bentsat antropologiaren bidetik eraman dituzu, nola sartu zara gai honetan, eta zagatik Errioxako euskara, edo zu fiterokoa izanik zeure burua Errioxak zart jotzen duzu, edo? Bai, fitero aldea eta Alamako haranean eta eskualde hori, nire ustez geografikoki Errioxako beste lurralde bat litzateke. Gaur egun Nafarroan gaude, baina bi mende Errioxan Errioxako lehen probintzian egon ginen, eta beste herri batzu, Zintronigo, Koreia eta bar, Errioxan egon ziren. Gai honetan hasi nintzen duela urte asko, konkretuki Errioxako euskarari buruz hasi nintzen Laminiturri elkartearekin harremanetan sartu nintzenean, eta jende honek animatu ninduten liburu bat egitera. Oso jende interesatua da gai honetan, errioxarrak dira guztiak, eta Errioxako euskara divulgatu ezagutarazi nahi dute, eta lehendanik nire kabuz, nire aldetik euskarari buruzko ikerketak egiten ari nintzen, eta batez ere Iberiko zaharra, hau da, hizkuntza penintxula Iberiako hizkuntza zahar bat, eta orain gaur egun ez ezaguna da, eta ezagutu nahi nuen hizkuntza eta itzulpenak egin, eta lerro horretatik euskera sakonki ikasten hasi nintzen, eta gauza batetik bertze batera joan naiz, eta azkenean hau da liburu hau eta nire gaurko ikerketak. Baina Euskara Errioxan lehendabiziko testigantzak bildu dituzu, baina bidean besten bizirik Euskarak Errioxan aurrerapen txiki bat besterik ez bada, gero beste liburuan jorratuko duzun gaiaz. Bai, gaurko Errioxan, esate baterako eskarain, eskarai haranean, gaur egun euskeraz mintzatzen da, batez ere udan edo aste zaindoan, eta bar, eta ez da erabat desagertua lurralde honetan. Uste dut, liburu honek piztu dezake gaia, edo batez ere herritarren artean gaia ezagutarazi dezake, eta
Esatzen dira, ezkaraiko oraingo euskara hori bai, repolazio flotante batena, izan daiteke ez, etorrian da bilen jenderena, baina berezko garapen, propioan, ez da? Bai. Esarte hori bai. Gaur egun talde txiki bat dago, baina erriosar autoktono batzuk euskara ikasten dute, eta ez dira errepobladoreak edo birpopulatzaileak ez da inola ere, eta gai hau oraindik jende gutxirako, baina hor dago eta interesa hasi daiteke hurrengo urteetan. Ikusiko dugu zertan geratzen den. Zioa bizirik aurre historiatik eta zenbagarren mendera arte irauntzuen, 14-15 mendera arte. Bai, bizirik bertako jendeen artean, nire ustez 15 menderaino bizirik iraun zuen. Datu hori ikus daiteke izengoiti ez, hau da, Erdi Aroko dokumentuetan jende askoren izenak eta izengoitiak agertzen dira, eta azken euskal izenak mende horretan agertzen. Hau da, 14. Mendeko amaieran eta 15. Mendeko hasieran gutxi gora bera. El euskera en La Rioja, primeros testimonios. Horixe liburuaren tituloa, horren egilea Eduardo Aznar. Fiteroko euskalduna, Errioxako euskeraren ikartzaile eta ekarpen berritzailea ere ekarri duena. Gainera, lan honek jarraipena izan behar duela eta hori ere zautu dugu. Baina honako honekin desenteko nobedadea dakar eta jende askoren interesa sortzen ari da. Hortaz ez dugu zalantzarik jende asko kadituko duela eta irakurriko duela liburu ere interesez. Hemen ezagutu eta hemen entzun dugu. Eduardo Aznarrekin mintzatu gara kultur arloan. Eusko ikaskuntzarekin batera hemen Euskal Herri Irratian egiten dugun kultur divulgaziorako saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.